Kaixo, lau urteko etenaldiaren ondoren makina erremintaren bihurtekoa bueltan da, eta Teknopolisek noski ezin zuen hutsik egin. Hasi Taiwandik eta Finlandiara arte mundu guztiko 1400 enpresa elkartu dira nazioarteko azokarik garrantzitsuena den honetara. Bertakoak ere asko daude. Eta koronavirusak eragindako parentesia hain luzea izanik parte hartzaileak gogotsu etorri direla nabari da. Esfortzu berezi egin dute euren produkturik ikusgarrienak eta aurreratuenak ekartzeko prest horietako batzuk ikusteko, has gaitezen. Munduan zeharreko bidaia bat egitea da makina erremintaren bi urtekoko erakustokietan barrena ibiltzea. Bazter guztietatik etorri dira enpresak, nazioartean sona handia duen azoka honetan parte hartzeko. Behin pandemiaren murriztapenak pasata eta ekonomiaren egoera ezegonkorrari begirik kendu gabe, gogotsu inguratu dira makina erreminta ekoizleak, euren produkturik aurreratuenak erakustera. Digitalizazioa, eraginkortasuna, adimen artifiziala eta jasangarritasuna, kontzeptu eta erronka horien ingurukoak izan dira aurkeztu diren nobedaderik gehienak. 4 urteotan, sektorea geldi egon ezten seinale. Kaixo Tais? Kaixo, egunon. Gogo zitzuli zarete, ezta? Bai, gogo handiz. Kontuan izan 4 urte direla azken ediziotik 2018tik enpresek beharrezkoa dute hemen bere abangoardiako makina guztiekin eta azken teknologiekin egotea. Honena, erakustea. Hoixe da. Itzulerako 2 urteko honetako datu batzuk emango ditugu. Noski, 2 urteko honen dimentsioaren oihartzuna izateko, 28 herrialdetako 1446 enpresa erakusle dira. Europaz gain, India, Japonia, Txina, Hego Korea, Taiwan eta Kanada ditugu besteak beste. 3400 ekipo, makina eta nobedade. Erakusketa eskaintza bat da bisitaria harrituko duena. Etenaldi behartu honetan mundua aldatu egin da, ezta? Baina makina erremintaren sektorea ere bai, zertan aldatu da? Begira, lehenik eta behin esan dezakegu zeharkako 2 ondorio daudela fabrikazio aurreratuaren, digitalizazioaren eta jasangarritasunaren erronkei aurre egiteko. Funtsean, adimen artifizialean laburbil daitezke. Hau da, pertsonen eta makinen arteko harremanean, mantentze lan prediktiboan, fabrikazio gehigarrian, doitasuneko ingeniaritzan, metrologian eta abar. Eta hori guztia automatizazioaren eta robotikaren gorakadarekin batera. 2 urteko dagokionez, automatizazio eta robotikako sektoreak erakusleen 14 dira. 13 herrialdetako 167 enpresa eta beraz, ordezkaritza handia da. Duela urte batzuk makina bat baino gehiago behar ziren prozesu bat baino gehiago egiteko eta funtzionaltasunan hitz hori nolabait esatearren makina bakar batean kontzentratuta dago gaur egun. Beraz, hori aurrera pauso handia da. Ez dakit, robotak, makina erremintak diren robotika 2 urtekoko gai nagusietako bat baita. Nik esango nuke robotak direla. Gertatzen dena da, makina errementek, bai erauzketakoek, bai deformaziokoek, automatismo gehiago dituztela. Gero eta automatizatugoak daude eta beraz, hor muga bat dago. Eta robota makina errementaren kolaboratzailea da. Agian, gainezarri egiten da. Hala da bai, eta gero eta gehiago noski. Ni harrituta gelditzen naiz ikusten dudanean makina batzuek elkarrekin hitz egiten dutela, zer matxura izango duten aurresateko gai direla, mantentze lan prediktiboaz ari naiz. Adimen artifiziala aurrera pauso handiak ematen ari da. Bai, enpresetan ahalik eta geldialdi gutxien egitea da helburua, kostuak aurrezteko eta bar. Denboraren 95% martxan egotea.
Adimen artifizialaz ari gara eta gizakia zer eginkizun du mundu honetan. Gizakiak nire ustez giltzarri izaten jarraitzen du. Jakina badira zenbait teoria, gizakiak gero eta gutxiago egongo dela diotenak. Gertatzen da etengabeko ikaskuntza behar dela talentuari dagokionez, eta hori oso garrantzitsua dela uste dugu. Enpresa guztiek harremana behar dute mundu akademikoarekin, gero eta handiagoa. Industriako etorkizuneko langileak ahalik eta prestatuenak egon daitezen. Itzulerako edizio honetan lekua egin diozue emakumeari, genero berdintasunari, makina erremintaren mundu honetan, bazen garaia, ezta? Bai, oraindik ere egitekoen artean daukagu, denok dakigun bezala. Egia da, gero eta emakume gehiago dagoela, bai enpresa munduan, bai industria munduan, baina industrian oraindik emakume gutxi daude, ezta? Bai, lehen argazkilariak esan dit, emakume bat maletatxoarekin ikusteko zainago eta ezerrez. Konpondu gabeko arazoa da. Alaxe da, konpondu gabe dago. Egia da, gero eta gehiago daudela, baina bai, moteldoa. Industria mundua emakumeentzat ere interesgarria da, eta uste dut lagunduko duela orain eta etorkizunean epertainera ere bai. Belaunaldi berriek buruan hori izatea, ezta? Hoixe da. Ba, eskerrik asko Otaiz, eta azoka ona izan. Mila esker zuei. Enpresen lehiakortasuna hobetzea eta energia trantsiziorako, automatizaziorako eta digitalizaziorako urratsak ematea dira bi urtekora etorri diren makina egile askoren helburuak. Bide beretik, ikerketa zentroak enpresekin elkarlanean aritzen dira. BRTako aliantzako zenbait ikerketa zentroren erakusleioak bisitatu ditugu gaurkoan. Teknaliak manufaktura industriako agenteekin garatutako zenbait soluzio erakutsi ditu, teknologien integrazioa ezaugarri dutenak. Konektibitatea duten makinak eta robot malgu eta moldagarriak dituzten gailuak jarri dituzte ikusgai. Mota guztietako konektagarritasuna duten makinei buruz ari gara, funtzionatzen ari direnean sortzen diren datuak erabilia ahal izateko. Horiek aztertu eta ondorioak atera ahal izango dituzte, pertsonei laguntzeko hobeto konfiguratzen eta prozesuak hobetzeko eta kontsumoak optimizatzeko erabakiak hartzen. Zalantzarik gabe, digitalizazioak funtzio berriak eman dizkie makinei, baina arriskuak ere baditu. Konektatutako makina horiek irisgarriak dira, eta haien segurtasuna bermatzeko zibersegurtasuneko elementuak behar dituzte. Azkenean, makinen konexioak irekitzen ari gara datuak trukatzeko, eta irekiera hori modu seguruan kontrolatu beharra dago ezinbestean. Datuak nola partekatzen diren, nork eskura ditzakeen datu horiek, datuak trukatzen diren sistemak erabat seguru daudela kontrolatzea. Sare horretan, datuak atzitzeari eta datuak ustiatzeari buruz ez ezik, datuak partekatzeari eta modu askoz seguruagoan ustiatzeari buruz ari gara. Teknaliak erakutsi dituen zenbait garapenetan integratutako inpresio funtzionalaren bidez, industriak ere eragin ditzake urratsak jasangarritasunerako bidean. Teknologia berri horrek mundu fisikoaren eta digitalaren hibridazioa ahalbidetzen du, hainbat funtzio integratzen baititu, hala nola elektronika, modu lokalean, osagaietan. Mundu grafikoan erabiltzen dian tintak modifikatu egiten dira, eta kargatu egiten dira partikula metalikoekin, eta era horretan tinta horiek funtzionalak bihurtzen dira. Eta tinta berezi hauek eta material berezi hauek edozein sustratotan jarri ditzazkegu eta komponente elektroniko horiek egin. Adibidez, gaur egun, teknologia hauekin erresistentziak inprimatu daitezke. Teknologia horri esker materialek argia edo beroa igortzen dute, edo makinetako materialak berak sentsore gisa funtzionatzen du.
automobilgintzan erabiltzen da, eta teknalia beste industria sektore batzuetara eramateko lanean ari da. Gaur egun erabiltzen da batez ere sektore elektronikoan edo adibidez, hori esan dugun bezala elektrodomestikoetan, horrelako sektoretan gehiago erabiltzen da, ez? Eta gu pixka bat puntu bat gehiago eman nahi dugu eta beste sektore industrial batzuetara ekarri nahi dugu, adibidez. Metalurgiara, ez? Tuboen fabrikazioan, sensoreak inkorporatu ditzazkegu teknologia hauen bitartez eta honela funtzio digital hori edo datuak kaptatzeko funtzio hori piezan bertan eduki ditzakegu. Inprimaketa funtzionala sektore aeronautikoan ere erabilgarria izan daiteke. Tinta funtzionalen bidez, izotza urtzen duten hego beroemaileak egin daitezke. Teknologia hori osagai elektronikoen egungo krisiaren irtenbide bat ere izan daiteke. Teknologia gehigarria dira eta gaur egun konponente elektronikoak egiteko, bizi dugu egoera, material kritiko asko behar dira, murritzak dianak eta era honetan lokalizatu eta gehigarri batean erabiltzen dira. Inprimaketa funtzionala erabiliz pieza arinagoak egin daitezke. Eta beraz, prozesuak ere jasangarriagoak dira energetikoki. Makina erremintaren arloan jasangarritasun handiagoa lortzeko bidean konpositeak ere aukera bihurtu dira. Zuntzez eta erretxinaz osatutako materialak alegia. Ideko zentro teknologikoak bi pieza aurkeztu ditu garatzen dituen teknologien erakusgai. Karbono zuntzezko pieza bat aeronautikarako eta beira zuntzezko beste bat tren sektorerako. Izan ere, konpositeak material bereziki egokiak dira garraioari lotutako sektoreetarako. Garraioan pisue arindu eitzen dabe. Ordain, pisu hau arintzerakoan, emisioak eta txikizagoa dira eta kutsatze kantitate hori reduzidu ditzen da. Irudietakoa tren baten karenajearen fabrikazio prozesua da. Idekon ekoizpena automatizatzeko aukera ematen duten soluzio berriak garatzen ari dira. Helburua konpositekin egiten diren ekoizpenen kostua murriztea da. Izan ere, metalekin egiten diren fabrikazio prozesuak baino dezente garestiagoak dira. Eta horren ondorioz oraindik ere, konpositen presentzia oso mugatua da merkatuan dauden avioietan. Una de las razones que nos impulsó Ideko a desarrollar Ideko horrelako teknologia automatizatuak garatzera bultzatu zuen arrazoietako bat izan zen prozesu automatizatu efizienteagoak eta digitalizatuak sortu nahia. Es decir, conseguimos procesos que Hau da, zero akats, zero errefus prozesuak lortzen ditugu. Idekoren estandean robot hau ere aurkeztu dute, metalezko piezak lixatzeko eta bizarrak kentzeko erabiltzen dena. Idekon robot zehatzagoak egiteko aleginean ari dira, eta robot hau horren eredu da. Izan ere, robotek ekoizpen prozesuetan eta fabrikazio ingurunetan zeregin askoren automatizazioa ahalbidetu badutere, doitasunari dagokionez, oraindik ere badute zer hobetu. Egiten duguna da robotak pieza ikusi ahal izatea, bere inguruan dauden ze objektu bebai ikusi ahal izatea, robota bere traiektoria sortzen ditu eta bebai kontutan edukitzen dugu, robotak kontutan edukitzen du talkarik ez edukitzea alboan dituen objektuekin. Eta bestalde bebai zehaztasuna igotzeko kamera ezberdinekin eginiko sistema bat sortu dugu. Orduan, pegatina batzuk inguruan dauden pegatinak eta robotetan dauden pegatinak bilatzen dira denbora oro, eta horrekin jakin dezakegu robota zehazki non dagoen. Eta akatsen bat baldin badago, momenturo zuzendu daiteke eta horrela prozesua zehaztasun handiarekin lortzen da egitea.
Horretaz gain, adimen artifiziala erabiliz robotei erabakitzeko gaitasuna ere txertatu diete. Esaterako, erreminta higatuta dagoenean bere kabuz ohartzeko eta aldatzeko gai da. Hau pertsona batek bere eskuekin eta bere begiekin ikusten du, noiz dagoen erreminta desgastatuta, baina robotak ez du horrela ikusten. Orduan, pieza bat eta bestaren ostean, robotaren datuak hartuta eta prozesuaren datuak hartuta, une oro robota ikasten doa eta azkenean bere erabaki hartzen du. Robot trebe eta zehatz hauei esker homogeneitateak gora egiten duenez, ekoizpenaren kalitatea hobetu egiten da. Eta bestalde, robotikak langileek zeregin errepikakor eta neketsuak egiteari uzteko aukera eskaintzen du. Balio handiagoko lanak egiteaz arduratu daitezkelarik. Robotak trebeak dira ekintza errepikakorretan, zehaztasun handiarekin egiten dute lan. Baina roboten doitasuna nabarmen murrizten da lan ezberdinak egin behar dituztenean. Tekniker ikerketa zentroan lanean ari dira roboten posizionamendu absolutuaren zehaztasuna hobetzeko. Garatu dugu sistema bat, kanpotik neurtzeko ze posizioetan dagoen, eta konpensatzen dugu bere erroreak, eta hola lortzen dugu egitea operazio batzuk robot batentzako ezinezkoa dirana. Utzi dugu bere gaitasuna dezima milimetro baten azpitik. Robotaren posizioa kanpotik neurtzeko laser bat erabiltzen dute. Robota muntaia lanak egiten ari da, eta bere posizioaren doitasuna folio baten lodiera baino txikiagoa da. Teknologia hau robotena ez ezik, makina erreminten doitasuna hobetzeko ere erabil daiteke. Robot, empezamos. Contenedor 1. Teknikerren estandean ikusi dugun beste robot hau berriz, gai da hitzen eta keinuen bidez ematen dizkioten aginduak interpretatzeko. Bin Pikin aplikazioetarako erabiltzen den zelula robotiko kolaboratibo bat da. Erabiltzaileak objektu bat aukeratzen du, eta ahots edo keinu bidez adierazten dio robotari non utzi behar duen. Robotekin ahalik eta modu errazenean interaktuatzea erronka bat da. Robotak ez dira erresa programatzeko. Orduan, beti bilatzen da modu erresagoak beraiekin interaktuatzeko, programatzeko eta bar. Eta hortan, adimen artifizialeko teknikak erabiltzen, garatu dugu modu bat komunikatzeko berarekin, ahotsakin eta keinukin. Teknikerren Deep Learning teknikan oinarritzen diren adimen artifizialeko modeloak sortu eta entrenatzen dituzte robotekin modu naturalean interaktuatzeko. Bi pieza berezi hauek Teknikerreko Laser Manufacturing Lab laborategian egin dituzte. ABC Kompresores eta Siemens Energy enpresentzat dira. Fabrikazio gehigarria erabiliz egin dituzte LMD teknologiaren bidez. Laser batekin, bai hautsa, metalesko hautsa edo metalesko kordoi bat funditu egiten dugu, eta hori kapazkapa gehitzen juten gera eta piezak daukan forma hori ematen diogu. Adibidez lan asko egiten da aeronautikan, pieza bakarrak dauzkagunean ez diala pieza seriatuak eta titaniozko materialarekin adibidez. Titanio oso garestia da eta pieza horrek bukatuta dagoenean galtzen dugun materiala bidean oso handia baldin bada, material hori garestia baldin bada diru asko bidean uzten dugu. Eta kostaldetik eta baita ere jasangarritasunaren aldetik ze materialak galdu egiten dugu, ez da egokia. Tekniker ikerketa zentroak garatu dituen teknologietako batzuk dira hauek, hainbat proposamen transbertsal dira.
Fabrikazio aurreratua, digitalizazioa eta jasangarritasunaren erronkei aurre egiteko. Makina erremintaren sektoreak ere helburu berak ditu. Eta horien erakusgai izan dira aurtengo azokako proposamen teknologikoetako asko. Makina erremintaren azoka honetan punta-puntako fabrikazio teknologiak erakutsi dizkizuegu. Besteak beste fabrikazio gehigarri metalikorako 3D inprimagailuak. Hain zuzen ere teknologia hori ikertzeko laborategi bat daukate. Eskaner honek egiten duena da pieza digitalizatu. Hartzen du, proiektatzen du imagen bat, patroi bat, piezaren gainean, eta kamera batzukin hartzen ditu horren isla da, eta digitalizazio hortik ateratzen den 3D modelo hori ingo da konparatu, kontrastatuko da, referentziazko modelo batekin, ikusteko ia neurriak betetzen dituen edo ez. Hau da, gorka, eskanatu nahiko genduken pieza, preforma bat da, prest dago, baina baina nahi duguna da, ikusi, benetan, hemendik, azken pieza atera nahi dugun hori, ateratze izango dugun ez. 3D inpresioko teknikak garatzen dituzten ikaslab laborategia da hau. Teknikan gaude, Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroan. Hemen ere, bertize guzti hori, izan daiteke, akats zona kritikoagoa. Gero hemen mekanizatzerakoan, hor gertatu daiteke material faltaren bat egote. Pieza hau aurre molde bat da, fabrikazio gehigarriko teknologia erabiliz egindakoa. Beso robotikoak eskaner bat du moldea baliozkotzeko. Hau da, mekanizazio prozesuaren bidez lortu nahi den azken pieza egiteko parametroak betetzen dituen jakiteko. Fabrikazio gehigarriko teknologia eta zehazki fabrikazio gehigarri metalikoa estrategikotzat jotzen da industrian. Eta gero eta gehiago dira, teknologia hau euren fabrikazio prozesuetan txertatu nahi duten sektoreak. Las empresas que más están utilizando estas tecnologías son... Teknologia hau gehien erabiltzen duten enpresak, agian aeronautika sektorearekin edo protesiekin lotutako enpresak dira. Baina benetan, aplikazio eremua handiagoa da. Ez delako ordezko bat dagoeneko erabiltzen den teknologia batentzat, baizik eta gaur egun erabiltzen ditugun teknikei laguntzen dien teknologia bat. Las técnicas o las formas de hacer que tenemos hoy en día. Industriarako etorkizuna handikoa denez, teknikan teknologia hau ikertzen lanean dihardute. Fabrikazio gehigarriak, energia, denbora eta batez ere material gutxiago erabiltzea dakar. Alde horretatik, teknologia jasangarria da. Fabrikazio gehigarrian, helburuaren arabera, teknika ezberdinak erabiltzen dira. Prozesu batzuek geometria konplexuko piezak egitea ahalbidetzen dute. Beste batzuk aldiz, tamaina handiko piezak sortzea. Fabrikazio aditiboak ahalbidetzen du pieza berriak, forma berriak, orokorrean forma berriak sortzea. Fabrikatzeko modua berria da, fabrikatzeko modua desberdina da, eta horrek esan nahi du, egin ditzazkegun piezak ere forma aldetik eta izan daitezkela bereziak edo berriak. Teknikako fabrikazio gehigarriko laborategian dagoen 3D inprimagailu honek WAM teknologia darabil. Arku eta ari bidezko fabrikazio gehigarriko teknologia alegia, soldaduraren oinarri bera duena. Berezitasun bat du, pieza ertain eta handiak denbora tarte laburrean fabrikatzen ditu. Hau da, guk oinarri bezala hartuko dugun pieza. Pieza hau ez da zuzenean makina honetan egingo, pieza hau bukatuko da mekanizatzen. Guk hau oinarri bezala hartuta egiten duguna da diseinu berri bat. Forma aldetik oso antzekoa da, baina daukan berezitasuna da bi ditu. Bat, oinarria egokitu diogu eta fabrikatuko dugun pieza da handiagoa. Mekanizatuz bukatzeko materiala nahikoa izateko. Diseinua zehaztuta, makinari fabrikazio aginduak eman behar zaizkio. Software programa bat erabilita, 3D makina honek egin behar duen piezaren ibilbidea jasoko du.
eta horrela prest dago eskatu zaion pieza egiten hasteko. Abian ditugun gainerako proiektuetan bezala, teknikaren helburua da fabrikazio gehigarri metalikoaren teknologia bizkorrago ezartzea industria sektorean. Horretarako lehenik eta behin teknologia ezagutu behar dugu. Irakaslei prestakuntza eman behar diegu eta hortik abiatuta ikasleak prestatu behar ditugu halako teknikekin zer egin daitekeen jakin dezaten. Oinarria soldadura prozesu bat da, arku elektriko bat, eta arku elektriko horretan egiten duguna da ari metaliko bat sartu. Orduan, arku elektriko horren eraginpean, ari hori urtu egiten da. Urtu eta joaten gara, kordoi horiek botatzen, aurrena kapa batian, eta gero kapaz-kapa, pieza hori lortu arte. Oksigenoa eta hezetasuna fabrikazio mota honen etsaiak direla esan daiteke. Eta makina erremintaren sektorean lanean dabilen Adilan enpresa bizkaitarrak garatutako makina honek oksigenorik gabeko atmosfera batean lan egin dezake. Horrek titaniozko edo aluminiozko piezak egiteko aproposa egiten du. Prozesu mota honek abiadura azkarrean fabrikatzea errazten du, eta beste prozesu batzuek baino askoz material gutxiago erabiltzea. Titanio eta aluminioa, material horiek, adibidez, aeronautikarako oso material estrategikoak edo material interes handiko materialak dira. Eta prozesu hauek ahalbideratzen dute horrelako piezak material horietan modu egokian fabrikatzea. Bueno, hau da, kasu honetan, 4 ordu ondoren, lortu dugun pieza. Hurrengo pausoa pieza mekanizatzea izaten da. Ezkerrean ikusten ditugun piezak UAM prozesuaren bitartez fabrikatu dituzten aurremoldeak dira. Eta eskuinekoak mekanizatu ondorengo emaitza. Bueno, hau da azken pieza, hau da helburua. Geometrikoki ikusten dezute, gauza asko esan daitezke. Oinarria bera ere pieza izatera pasatzen da. Orduan, oinarria gehi aportatu dugun material guztia, denak batera pieza osatzen dute. Teknikaren erronka beste arloetan bezala, fabrikazio gehigarrian garatutako jakintza zabaltzea izango da. Egiten ari geran lan honek, zentzua hartuko du, ikastetxeen bidez ikasleak eta enpresak, horri etekina ateatzen dioten neurrian. Orduan, gure lana horretara bideratuta dago. Datorren astean, ez du esan nahi Teknopolisik egongo ez denik benetako festa batera joango garela baizik. Onzientzia sarien banaketan izango gara DIPC, Donostia International Physics Centerrek eta Elhuyarrek antolatzen duten gai zientifiko eta teknologikoei buruzko lehiaketaren egun handian saridunekin izango gara. Eta sariak jaso dituzten lan guztiak ikusteko aukera izango dugu. Divulgaziozko bideoen festa handia datorren astean Teknopolisen. Ordura arte, aio!